Entonces yo creo que Íñigo nos va a presentar un estudio que, por lo menos es un estudio hecho, pequeño, pequeño, pero bueno, es algo que está hecho, que existe, y no son, palabras que quedan muy bien en un PowerPoint. Gracias. Es que gracias. La presentación está en euskera. Está aquí, te juro que ni que euskera se guitea, o preferís que haga en castellano, no me importa. Euskera se guitea, euskera, si no se usa. Bueno, bitz, hola, nazteko ahitxo bat aurkezpenakin. Bueno, gaur egin nahi duten aurkezpentsoa Moodle muten, da fakultatean, ni nator Mondragon Unibertsitatetik, eta humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatetik, eskolatetik. Eta da, ikerketa txiki bat, gai oso konkreto baten inguruan. Eta gaixa nahiko ondo azaltzen da izenburuan, gura da azaltzea. Vale? Itz klabe bat, das bo hartza, edo panel de mando, edo panel de datos, edo datuak erakusteko moduloa, edo panela, vale? Edo lehioa. Eta panel edo dashboard horretan erakutsi nahi diren datuak zeintzuk izan beharko ziren irakasleen ikuspuntutik. Vale? Esaten dut zuen berriro, ikerketa oso txikina da, gure unibertsitatean, gure fakultateko irakasle kopuru peso oso handi batekin, baina ikasketa konkreto baten dala olaineko graduen kasua. Vale? Orduan, gurakoneke pare bat edo hiru helburu edo gauzekin gelditzea gehi ahal izan ezkero zuen hausnarketa piztea. Bai? Talburuak izango zian bat, aurreko islariak esan dauenarekin lotuta ze importantea dan diseinua guzti honetan eta diseinuarekin batera irakaslea, vale? Porque askotan beti pentsatzen dugu dela ikaslea. Eta bi diseinu hori egiterako orduan nire ustez euki ditzazkegun gabeziak ezagutzaldetik. Vale? Baina hori ez datorain beste analitikakin lotuta nire hausnarketa propioarekin. Bueno, eduk esan dago, oso modan dauen hitz bada, kontzeptu bat, vale? Eta baina da, nik denbora luzia pasau dutela kontzeptu horren inguruan abstrakziñotik, lehen Antonio esan dago, abstrakziñoak ezagutza sortzen dagoela, bai? Bueno, ba, nik ez dakit gertu nahi zen ezagutza eukitera sortzera, eukitera, bale? Baina bai egisa da, dala oso abstraktua, jente pila batek hitz egiten dagoen inguruan, bai? Eta Horizon, olako informetan, beti lotzen da ikaskuntza personalizatuarekin, o aprendizaje personalizado, bale? Hainbat aditu dauze honekin, baina irakurtzen duzun gauza gehienetan, bukaeran esaten da, bueno, y se debe seguir investigando en el tema. Ez? Orduan, emuten dau, puri-purian dauela, baina ondiokan neko aztapenetan emuten. Eta niretako ere bai, eta nire kasuan ere bai. Eh? Orduan, bueno, pentsatzen dut, gero aurkezpen hau utziko dugula publiko, orduan, hau aurkezpenak utziko duzu, Bi definizio, bekua definizio bada, definizio ez dugu jartzen, baina Wikipediakoa da, ez dugu beste munduko lekutik eta data, mila definizio egongo dialako,
eta zergatik. Bueno, ba, zergatik hortan, geixeu joan lehikegu ona. Eta da, ze erabilera eukin lehike analitikak guzti honetan. Eta erabilerak anitzak dira, asko dauz. Bai, alde batetik, ni mundu honetan sartu nintzanean, erabilera orokorrena zan, ikaslearen porrota aurre ikustea. Bai? Hau da, ikasle bat galdu egiten bazaigu gure onlineko itsaso horretan, galdu eta joan baino lehenago, guko konturatzea horrekin. Vale? Bueno, buelta monoteo, eta esan, bueno, ba, bere éxito edo arrakasta handitzea. Vale? Handitzea edo hobetzea. Hobetzea. Edo hobetzen ahalegintzea. Vale? Horrekin lotuta ikaste irakaste prozesuetan inziditzea, bai? Esan dut zuet, nire ikerketa honetan niretako eta hau Google maiatzean Gabonetako gauza bat izan zen, Gabonetan izan zen olako bi artikulu edo hiru irakurri neben eta begiak piztu zitzaizkidanak izan ziren diseinuarekin errazionatuta eta legin dugu nahi zoria saltzen. Eta gero, Jonek be zerbait esan dau bere aurkezpenean. Hau da, ez irakasle, ez ikasle, ez fakultatea baizik eta zentroa, hau da, zentroaren estrategia bezala izan daiteke. Bai? Hau da, analitika prozesu bat martxan jartzen baduzu, izatea, zentroaren estrategia bat edo zentroak zerbait lortzeko egiten edo martxan jartzen dauena. Bai? Hainbat, aditu dauz, eta atzo gabean YouTubeko bideo pare bat ikusten, berriro bideo baten, paso numero 1, markar los objetivos. Bai? Analitikaren aurretik, ez zertan hasi baino lehen hau, zertarako nahi dut hau guztia martxan jarri, zertarako egin hau edo ez egin hau, bai? Helburuen arabera. Vale? Bueno, orduan, izenburuan esan dugun bezala, guk datuak jasotzen baldin baditugu eta nik gaur bakarrik zentratuko naiz datu kuantitatibotan, bai? Hau da, online plataformak eta gure kasuan Modra Unibertsitatean Moodle plataformak eskaintzen edo atera daitezkeen datuak, logak, bai? Gehien bat. Hoiek nola erakutsi dashboard, panel de control, panel de mando, panel de bat, datos baten. Bai, nola erakutsi. Eta nola erakuste horretan diseinatzerako orduan zeinen arabera diseinatu edo zeinen ikuspuntutik diseinatu. Vale? Hori izan nik neuzkal galdera. Eta nire ikerketa txikitxoaren helburua hau zan, bai? Hau da, ikasleentzako dashboard bat diseinatu gura gaude, unibertsitatean, fakultatean. Panel horretarako ze adierazle ikusten diran onak edo efizienteak edo lagungarriak definitzea edo bilatzea, bale? Eta irakaslearen ikuspuntutik. Zergatik? Bueno, minutu bat. Aurretik, fakultatean, ez fakultatean, MU mailan, beste proiektu bat jarri izan geben martxan. Proiektuak hainbat izen eukizagoen, baina azkenera rekomendazioak edo gomendioak egiteko proiektu bat zan. Hau da, datuak jaso egiten geben, oso moz kontauta, datuak jaso egiten geben, komila artean, ebaluaketa da edo emaitz onenak, onenak atarretako ikasleen datuak kontutan eukita,
urrengo urteko ikasle berriei izaten genien. Materia honetan, komeni da, hau eta hau eta hau egiten. Bai? Aurreko urteko datuen arabera. Bale? Orduan, hor, ikaslea zan fokoa, ikaslearen datuen arabera egiten geben dana, irakaslea ez da ia zertan sartzen. Bai? Uste dugu, eta gero azalduko dut nire ustez zergatik, irakaslearen ikuspuntua berak ikastaroa diseinatzen duelako gure ustez importantia da. Vale? Eta hori da ikerketa lanaren helburua eta horretarako inogu datuen jasoketa. Bueno, dashboard baten diseinua, vale? Ez da torre zer, ezer berririk. Ikasleen, prozesoaren, kontekstoaren, hainbat datu, eta gero hori nola erakutsi. Non erakutsi. Erakutsi lehenago, erakutsi ondoren, erakutsi bitartean, hori hori ondiokan guk ere ez daukagu osokan. Bale, zer eta nola erakutsi. Bueno, ba, diseinuaren importantzia, hor diseinuaren definizio posible bat dator, diseinuaren importantzia gure ustez analitikarako eta atzo beste izlari batzukin eta beste foro baten honetaz hitz egiten geben, gertatu daiteke, ni 10 urte materia bat online ematen egotea, nik uste gauzak ondo egiten ari naizela, kasualidadez ikasle gehienak 3. Moduloan klaba egiten dira, baina uste duzu ezagutza faltagati dala, edo estrukturako lanek egiten, edo... Eta jarraitzen duzu beste 15 urte gauza berdintxua egiten. Pentsatzen dugu analitikak hori erakutsi leikela irakasleari bere ikasgaiaren edo bere materiaren berdiseño bat egiteko. Hau da, nik diseinatu egiten dut materia, jarri egiten dut martxan, ikasleen datuak jasotzen ditut panel de mando edo panel de datos baten bitartez, ikusten dut ikasleak zer egiten duten, zer ez duten egiten, eta horren arabera aukera dakot nire diseinu hori berriro diseinatzeko horren arabera. Eta nik ikusten dutena da, o nik ikusten duten moduan, bai, dena ziklikoa da. Ziklikoa eta zikloa ez da bukatzen. Zikloa ez da bukatzen. Ikasleak lan egiten dute, plataformarekin hainbat jarduera, hainbat gauza egiten dute, eta jaso egiten dugu. Jaso egiten dugu nori, erakutsi egiten dugu, vale? Eta erakusten dugu diseinuaren arabera, eta erakusten dugunaren arabera diseinua aldatu daiteke. Vale? Hori da guk ikusten dugu. Vale, hauneko zikua da, bai? Ikerketa lana, zein zan helburua, hitz egin dugu, zeinekin egin dugun, komento dotzuet, konkretuki 10 irakasleekin egindako ikerketa txiki bat da, bai? Gure lehen hezkuntza eta aur hezkuntzako, osea, hezkuntzako online graduekin. Vale? Eta datuak jasotzeko erabili dian tresnak apur bat irakasleen iritziak jaso nahi genituelako,
alderdi kualitatiboa landu dugu bakarrik, eta izan dira formulario, galdetegi, batzuen bitartez. Emaitzak, edu, ondo, hiru minuto, jale. Irakasle guztientzat oso importantea da panel de mando bat erakustea, vale, ikaslei, eta uste dute bereientzat ere baliogarria dela. Bi, interesa erakusten daue, vale? Eta hiru, gehienek uste daue panel de mando horretan erakusten dana zeko formazioa behar dutela. Vale? Bi iritzi. Bat, irakasle batek esandakoa, ikasleak erabilitako baliabide kontsumoa zein izan den jakitea pistak emango dit ikastaroaren birdesainora. Eta beste bat, dashboard edo panel de mandoaren datu bakoitzaren atzean dagoena ulertzea edo ulertzeko formazioa beharrezkoa da. Galdetegi horretan, galdetzen genien, bueno, eta zuretako zeintzuk izango ziren zuk diseinatutako ikastaro horretan, edo horren arabera, jakin nahiko zeben adierazleen datuak. Bale? Bueno, eta irten ziren hauek. Ez oso arraroak, bale? Foroan, zenbat aldiz sartzen diren, foroan zenbat sarrera egiten duten, gidaliburua, gida, bai, guztiok materia hasiera jartzen dugun gida zenbat aldiz kontsultatzen duten, eta plataformara nire materiara konkretuki zenbat aldiz sartu diren aste bat. Bale? Gero daude beste hiru, bale? Atzeratuta entregatutako jarduerak, azetasun inkestak, eta niretako hau oso importantea da, baina oraindik nik ez dut kontrolatzen. Eta da, ikasleak bere ikas prozesu horretan itxen dauen bidea. Bai? Lehenengo nora doian, gero bestera, bai? Ez dut kontrolatu hori Moodle-en log edo informe baten bitartez atera daitekeen detailea. Bale? Ondorioak, oin arte ikusi dugunak, bale? Ikasleen jardueren datuak erakustea positiboa dela, bi, ikasleen irakaskuntza eremuan datuak erakustea, hau oso importantia da, ikaslearen autorregulaziorako importantea izan daiteke, hau da, ikasleak berak ikustea zer egin dauen, hausnartzeko egin dauenaren arabera, ostra ba, hemen inbiot gehiago, hemen inbiot gutxiago, hemen inbiot berdin, bale? Hiru, niretzat idearik importanteena, hau da, irakasleentzat datu edo pistak izan behar diala bere ikasgaia ikasleen arabera edo ikasleek esandakoaren arabera moldatzeko, eta gero formazioaren bai. Aurrera begira. Hau egin dugu irakasleen ahotsak edo irakasleen ikuspuntutik. Egin beharko geben, erakustea ikasleei, irakasleek planteatu duten dashboard horren diseinua, ea erabilgarri ikusten duten bereientzat edo zerbait gehiago gehituko zuten edo ez. Bi, implementatzea, martxan jartzea. Eta hiru, eragina. Bale? Horrek izan dezakeen eragina, ba, ikasle eta bai irakasleen kasuan. Hau azkena da, bai. Azkeneko minutuan nahi neben gauza bat gehitu. Guk lan egiten gabiltz alde batetik horrela, dato kuantitatiboekin, baina eta Ramonek bai patu dau, eta Antoniok bai. Antoniok ez Jonek, bakatu. Experiencia vital, emociones, experiencia en el proceso de aprendizaje. Horrekin gabitz bilatzen
nola lortu ikaslearen ikaskuntza esperientzia horren datuak jaso. Bai? Fuera de datokoa kuantitatiboak edo dato hotzak baizik eta nola sentitu dan, momenturen baten galduta egon dan, eta horretan ere lana egiten gabiltza. Orduan, gure azken lanak edukiko dago alde batetik hanka hau kuantitatiboa eta beste hanka bat kualitatiboa esperientziaren edo ikaskuntza esperientziaren aldetik. Eta hain bai. Galdera, Ronin Mapuzue. Oneri, un minuto, si queréis.